municipio. Anche, León. León y Hondo. Hondo, Hondo. Y ahí. Bueno. Y Burúa, donde llega, que está a un niña carto. Casa una. Bueno. Está rico que ha puesto esta parte, ¿eh? Os da cao, lenguan, alda lurre ginta, hice tapiarren ginta, hice indegua, ¿eh? Jantzik, sortzi arruko arrilla, aso ala, ¿eh? Hau da, sortzi arruko arrilla, un kiloko arrilla. Hortu, ¿eh? Xavier, eixo egin. Izan da, Julian Jantzi izetatarren arritokian, eta gaur ikusiko duguan gertatutakoaren lehen zatia. Bai, 3000 euro jarri genizkin, León? Motxalaiz. Bai, bai, 3000, bai. Orduan, ze esatezue, bihar arte ez teula jakingo, altxasun, ez teun altxa. Ez teu jakingo bihar arte, baina, baina, gaurko irudiak ikusi ondoren, usain hartuko diozue, jende ere apostu egiten, utzi berdiogu lehenengo eta behin, ikus dezagun, nola zeuden apostu horiek. Hemen txe, Jantzik lortuko aldu ala ez, bai ezkoa, 141 dago, eta ez ezkoa berriz, 149, lehen 42 baietzean, eta 48. Jende, erreskatzare guztat zeok, eh? Gauzak oso, estu daude beraz. Nekin zeok, Xavier. Beno, irudiak ikusi behar ditugu. Hor doa, Jantzin? Ba, doaz. Zarauztik, izetara bidean. Zeratu, guek bidei, eartesko dit. Oh, Sebastián, Sebastián. Iri pare, ara zaraño, beti galdo, iri, negin. Beti galdo. Bo, zer izan izue, ba, Julianen kotxea. Ze kotxea, korretia. Audi, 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 degoi. Audi, duaren jauki beharrean, Audi jaltzaka, hori. Bai, bai. Ja. Eta, txikit, ja. Volkswagen, Volkswagen. Ezen line. Bara, barrukua bai polita, semai. Larruzko, barruga, lezuka gorrek. Larrua joteko kotxi ez tek, leguna. Ez, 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 Konkista. Ez tig altxako, horrelako kotxe bat batean. Hasokoik, ba. Arren jenora altxako. Bai ez, ba, Jantzi, haundut jek. Rubit jugu eta kotxe horri duna, baina alare horre hasokoik. Eixo, ber. Hasokoik, nik uste bai. Ba, ekiaren. Buena, buena, buena. Ea, ba, ea, ba, hasoko du ez du hasoko. Bigarren bideo bat ikusi aurretik, ikus dezagun apostuen taula nola dijoan. Provintziaka ikusterik bai, lankideak. Provintziaka. Provintziaka, bai, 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 bai. Begira, hortxen. Ea, Gipuzkoan, baiet, zeuneko goita mariak ez, zetsu berriz. Gipuzkoan, Fede, gutxi, Jantzi. Bizkaia, bai hor dira, Bizkaian. Euneko laro goita mabian baiet, ez zets, euneko zortziak. Araban, euneko eunak dio, ez dakit, ez dakit. Txiki hori txiki, araban, txiki. Xavier, boizen, boizen. Boizen, baiezkoa dio, euneko 45, ez ezkoan dago, 145, Nafarroan, ez dago, seinale digitalik. Karo, ez dintxe, ez dintxe gote. Eta analogikokoek oraindik mundu analogikoan jarraitzen dute, eta ez daukate WhatsAppik ere. Barzina, hori lanen ahimenda, eh? Eta iparraldean berriz, Lapurdi, Baxenafa, eta Siberoan, baiezkoan daude 160, ez ez uste du 120. Trebiñon ere, Trebiñon baiezkoa 160, baiez, jo. Trebiñon, nealde. Ez ez, 140. Eta azkenik, Siberoa lehena ipatu dugu, baina altzirikuko datu zehatzak dauzkagu. Baiet, 120, ez ez, 140. Basiki, hoi basiki. Niko txarrik eta gudu. Epa, WhatsAppen bat iritsi da hor, zeo ze, Xavier. Bitin, indik. Zer iritsi zaigu, ba? Bitin. Hau, apustu zen. Apustu, ba, seguro. Ziriakok fustinenatik. Jasotzen badu, bai ez arrila usterakoan, Juaneten gainera erori. Ziriakok! Bea, bai, bea! Horrek zirirako erramintare perretzeukan. Zirbelo, bai, beharki. Bolo, bolo, otxe. Bolo, ea, bimio bat, mesedez, gehiago ikusteko deseatzen gaudeta. Jari, jari. Hemen, Jose Ramon izeta. Bueno, nubatior. Hain ikan hor gripe erekin eta... Bai, lasai. Ahul, baina nire entrenatzaile bion modun, no hai dolor. Oi, azpun, izai zio, eh? Bai. Izai zio, arrotia. Ah, politxe, zekak, eh? Oke. Entrenatzeko lekua? Oke, bai. Iba, politxe, eh? Bueno. Hombre! Azat txalde. Hau aldan ela una. Azat txalde. Hau aldan ela una. Oixe, oixe. Nire zain da bardo. Iza, ez dago, eh?
Kagoen la mar, laguna, ez daki laguna haute izango garen ala ez, baina... Mira, world record Guinness! Ranzor, Ranzor! Juan de Dios, Sonora, no la M. García, o sea, Juan Ramón, Federico, oye, Harry, eres el Guinness, o sea... ¡Por si inclusión! Guinness, Guinness, mundo para recordar. A ver, record, certificate, a ver, José Jamón y Zeta. ¡Adiós! ¡José Jamón! ¡José Jamón, Jarzi! ¡José Jamón! Performed 8 lifts, eta ofa 1 kilo... 1 kiloko harri jaminutu batean 8 aldiz jaso zuela, baina izena jartzerakoan oker txiki bat izan zuten. Baina arte nire... Ginesekoek, Jose Jamón jarri ziot. Bai. Beste bat ere, iritsi da. Oraingo berriz, Kaliforniatik dator. Txinotik, eta hortxe daukazue. Zena! Adios, Jantzi. I'm going to Fugi right now. José, Campbell. José Austin Campbell. Chino con California, José Austin. Altxan lion bat itxeko, León ze, kaltzontzillo, ze barruko, txuri, txuri. Azun celeste hoi ez, abandera hoi ez. Bueno, baita, baita. Estilo, hau zekabitzen. Jai guzeta. Kino, gabe. Kin. Antxoi, ja, kin. Estilo, importanti, izote betine. Estilo, da, hori da, azkera eskubi, da, ondo. Ondo guzti. Bai. Bueno. Oie, galdia, arregantza jo baten berroetak. Eleante jarri du egentzi, eleante jarri du, esan gara. Bai, buru ire, zain lepo ire bueltatxo batzuk eman, gero arrilla horre jartzeko, bueno. Forman dao, Jantzi, sasoian dao, Jantzi, sasoian dao. Azkuri, zekako, hau, oita dao, hau, oita dao, hau, oita dao, arrilla behotzeko. Ba, xikira, berroita barregoa gina, xik, balit. No, iruit, ba. A ver, beste bate, a ver, jarri, iruita barrekoa, iruita barrekoa, hau serio goda, eh? Hau serio xugua. Oztu. Beti gora, ka! Iruita barrekoa! Bota! Jasore! Bai! Jasore! Hemen golpia! Nibeldu! Oso ondo! Oso ondo! Iruita marrekoa! Ondo, Jasore! Justo xabarriko zitiko! Horrezik eukiro guaz! Itxura egiten guan guai! Beste 1.000 euro baiet! Beste 1.000 euro baiet! Kaltzontzio egin beste 1.000 euro! Beste 1.000 euro! Arba! Beste 1.000 euro! Eta aki ondo, Oropesako apartamentua. Oropesan apartamentua. Oropesan apartamentua. Oropesako apartamentua. Zertago, zertago bihar da egin Oropesan apartamentua. Hoi beste egun baten kontatuko, Josemai. Josemai, ez aldo, 70-ekoarekin oso larri ikusi. Beste 1.000 euro. Ondo ikusinik. Ba, itxureiten egin guen. Leon, behotze gota beste 1.000 euro botatzen. Oropesako apartamentua. Baina, beste bide bat. Baina, jarri ba, ikusineo. Altxau, no. Hortxe 1 kilokoa. Hau ya serio bada. 8 arruko kopa. Hemen ez da berriketarik. Lasa. Bai, motxa non, bai. Ez bilurtu, errazio da datia. Ez bilurtu, Aurre emer dio, Bilurtu zua, Jase emer dio, Jase emer dio, baita bai, Garri, baina nago gaina. Lasa. Mar, hau. Dio, Saúl. Animatu da, Venga, base. Venga, Venga. Animo, venga. Hostia, hortu bixet, Etorre. Bota aurrea? Adigun, Baspar, Lazai, bota aurrea, araia, bota aurrea. Jarri ondo? Ahai, Julia Jantzi. Bai, hostia, bultan, Oie, izan. Tira. Tira, orta. Ze pasa, ditu? Zer! Zer! Estu. Ibilo egu guenkaleko baina okarra guen. Bilar berriz etorri aldeua. Bihar Julien Jantzi hemen txe izango dugu.
kontrako eztarrian eta berekin batera 8 arroako kopa jaso duen ala ez ikusiko dugu.